ikastegietatik kiroldegiaren zahar berritzearen inguruan indako prozesuak hitz egingo digute, eta hortarako gurekin dozkogu gaur Alba Garmendia, ikastegietako alkatea, Kakuno Berbegozo, parte hartze prozesuan parte hartu duen herritarretako bat, eta Gorka Segurola, juntura, arkitektura eta espazioak eta prozesuak kooperatibako kidea eta prozesuan dinamizazioan jardun duen aholkularitzako edo kooperatibako kidea. Zuen emango dizuetitza eta gero... Osondo. Bai. Arratsaldeon denoi. Pixkat hitza gure artean banatzen jungo gea, eta nik aurkeztuko dut pixka bat nondik etorri den prozesua hasteko beharra, edo udaletik ere pixka bat motivazioa zein izan den. Hor ikusten duzuen irudi hori orain dela urte batzuetakoa da, eta hemen alde aurrean dagoen teilatu gorria duen hori da, ikastegietako kiroldegia. Kiroldegia izateaz gain, funtzio askotarikoak hartzen dituena. Aurrera pasa baino lehen, igual pixkat kokatuko dut, gure kasuan ikastegietan legealdia hasi zenean, gauza asko egiteko asmoa genuen ez, eta besteak beste, kiroldegiak, 87koa da kiroldegia, ia 40 urte dituen eraikina da, eta besteak beste beharra zegoen hor aspaldi ikusten zen hori eraberritzeko, ez? Eta parte hartze prozesua egiteko aitzakia gure kasuan behintzat diru laguntzen aurre ikuspena izan da. Kirolen instalakuntzen diru laguntza batzuk zeudela aurre ikusten genuen, orain 2026-2028 urteetarako, eta horri begira, urte bat lehenago edo parte hartze prozesua egitea erabaki genuen, eraberritze horri forma emateko denon artean. Eta horretarako gure kaxa ez ginen gai ikusten herrian herritarrek izan zitaketen behar guztiak jasotzeko, eta kiroldegiak ere zuen daukan funtzio anitzoien guztien gainean erantzun bat emateko, eta hortik jarri ginen harremanetan junturakoekin. Hau egia da, partaidetzako herri txikietako saioetan parte hartu izan dugu, eta horre uste dut asteasukoek aurkeztu zutela beraien prozesua, eta kulturetxearen kasua zen beraiena, eta gurea ere oso antzekoa zenez, harremanetan jarri ginen beraiekin, junturakoekin egin zuten beraiek prozesu hori, eta guk zuzenean deitu genien, horrela funtzionatzen dugu askotan ez, zerbait funtzionatzen badu deitzen diegu, eta horrela iritsi ginen beraien gana. Igual, urrengo diapositiba hori da. Prozesua junturakoekin hasi genuen, eta hasierako hori erabili genuen olako errepaso historiko txiki bat egiteko, kiroldegiak zenbat funtzio desberdin jaso izan dituen urte hauetan zehar, herritarrek ere ikustezaten ez zuela zertan kiroldegi bat bakarrik izan eraberritzearen ondoren ere, eta hori funtzio desberdinak izaten jarraitu zezakela, edo ez, parte hartze prozesuan pixkate jasotzen zenaren arabera. Eta horrentxe pasako diet ja hitza Kakunita Gorkari, baina kokatze harren edo ideia bat egin dezazuen gaur egun ikastegietako kiroldegian gimnasioak daude, 2 gimnasio daude, gazte lokala dago, medikuaren gela dago, ilapaindegia ere bai, artxiboa udal artxiboarean dago, aztuko zitzaidan zerbait, liburutegia egon izan daan, hau da, kiroldegia izateaz gain gauza asko izaten jarraitzen du gaur egun, eta ikusi nahi genuen parte hartze prozesuarekin ala izaten jarraitu behar zuen, beste zerbaitetara joan beharrote ginen edo zer. Eta hortik igual parte hartze prozesura. Nahi, Albak, deitu dit pixkat kontatzeko nola izan dan partaietza. Ni guain jubilatuta nola nahon, aukera izan dut, gainera etxetik asko ezin nintzen muitu, istripu bat izan detelako, eta orduan hartu dut parte prozesu osoan. Eta orduan kontatuko izan pixkat. Eraikin hau birmoldatzeko partaidetza prozesuak izan ditu 3 fase. Lehenengoa, martxoan, izan zen pixkat identifikatzeko, osea, asmoa zen identifikatzea ze beharrak zuden herrian, ze utxunek eta ze ideia berrik enuzken herritarrok
txertatzeko herrian edo eraikin hortan. Orduan, martxon intzian, 2 egunetan 4 saio, eta deialdia intzan gaikaka. Parte hartu genuen denera 20-30 persona, eta ordezkatzen genituen 15 bat talde. Gero pentsatu behar duzue, adibidez, nik iten dut gantxilo talde batekin, irakurketa taldea juten naiz, eta bestia juten da, beste 1000 gauza. Holaxe. Orduan, 2 egun horietan, intzian egun bakoitzan 2 bilera. Gaikaka esan dugu lehenengoan, hezkuntza eta gazteriaren inguruan ibiltzen zen jendia. Irakasleek, guraso elkartekoak eta bar. Gero bigarrengoan, eraikin horren egungo erabiltzaileak. Albak esan du bezala, gimnasio, pilates, Shabbat fit, ez dakit, medikua, baserri batetik esnekiak geizten dituzte, eta daukagu giltza eta hartu iten dugun beratikan. Osa, dauzkagu, jende jonginen. Gero, bigarrengo egunean, balizko espazioek izan zitezkeen erabiltzaileak, erabiltzaile potentzialak. Zer ez daukan eraikin horrek, eta zer egon daiteke, adibidez, denga bat, kontsumitu beharreko ekintzen gela bat umentzako, adibidez, kanpoko jatorria dauketen emakumeen bilkurarako, hoi eskaera badago horren inguruan, alakoak. Eta gero, urrengo bira izan zen, herriko eragilekin. Eta dago, herrigintza elkartea, Pako Belea, Konpartxa, kulturre taldekoak, herriko festeen antolatzaileak, eta bar. Orduan zein genuen hor, oso polita izan zen, zuk aipatu duzun hori, ze hori atera zen gelako paretatikan. Pasa genituen egunak esaten, ostra, ni ez nintzen gogoratzen antzerkio egin genura, zondo pasa genuen, eta beste. Izan zen oso polita, porque argazki batzuk zian oso sarrak. Osea, ninjun, baino lehenagokoak, igual, berroi, oso polita izan zen. Gero, enpresak ekarri zizkigun irudipia bat guri laguntzeko espresatzen zeintzu zian gure aurre ikuspenak edo gure gustoko espazioak. Eta hortan ere asko disfrutatu genuen. Eta gero eztabaidak eta zalantzak eta ederra izan zen. Gero ja maiatzan horren gainean lana inda ekarri zizkiguten planoen zirriborroak, eta hor berriro aukera izan genuen zalantzak argitzeko, ideiak emateko eta iritziak bat ipatez. Nik hau ez dut ikusten eta anikaztegietan geha oso ez dut ikusten eta zen, ez dut ikusten eta pixkatola. Eta gero ekainen, ja ekarri inzan deialdi orokor bat, porque ordurako deialdia izan zen gehiago buzoneoa, etxez, haoz, plazan egun zaite, zuek falta zeate eta beste, eta taldekide batzuei deiak, baina hemen ja inzan deialdi formal orokorra, eta junginan batzar nagusi batea, eta hor aurkeztu ziguten behin betiko planoak, eta hori izan zen, amets bat, izugarri gustatu zitzaigun, ez daukagu dirurik, baina izan zen oso polita. Behin betikoa aurre proiektu bezala. Gero, behin zer gauzatuko dan, gero itzengo dugu, baina... Gero idalak, baina hor gelditu ginean amets horretan. Eta, gero albak esan di pixkat, esateko ze karri deten, ikasi prozesu hortatikan, eta nik ikusten detena da denok ezagutzen ditugula zeintzu dian halako prozesuen onurak eta virtudeak, baina herri txiki baten behartuta gaude ondo eramatea. Porque zu umea zarenian eta nahi badizu harrapaketan jolastu, pues taldea berduzu. Eta bai alabai negoziatu berdezu eta horrengo egunean
naiz ez gustatu gehiegi pilotan ibiliko zea. Ze bestela imposiblea da. Orduan, horrela hitzein behar dugu gure artean, eta bestela ezingo genituzke justifikatu ekintza kulturalak, aforo minimoak lortu behar ditugu, eta askotan militantziz edo juten geha, ez? Porque herriak behar du jutea. Eta hor konversazioa sortzen dira plazan, ostatun, dendan, eta bar. Eta hau izan da gauza bera, baina formalagoa eta niretzat oso aberatsa. Eta oso jende desberdinei entzutea, bueno, nahi izugarri gustatzen zait, diskutitzea eta entzutea, eta me encanta. Eta gero ondo pasa deula, merendolak tartean, eta oso giro polita. Bai, Kakunek esan duen bezala, gonbidapenak egin genituen, buzoneo orokorra herritar guztia gonbidatu genituen, eta gero eragileen arabera, edo saioaren arabera, gonbidapen berezituak egin genizkien, eskola komunitateari, edo herriko eragilei, edo kirologiko erabiltzailei, eta bar. Eta hortan bide laguntza izan dugu junturako dinamizatzaileena, parte hartu duten herritar guztiek eskertu dutena pila bat, norbaitek esan dit, ez naiz inoiz egon olako bilera interesgarri batean. Eta zuen alde, gure kontrasaten du horrek, baina hor dela izan zen. Eta utziko zaituzat igual, Gorkazuk pixka eta aurkeztu prozesua bera, zuek nola bideratu zenuten edo? Bale, igual, isilik otea hobedet, olako loriak entzita. Ez dakit aitzean mikrofonotik, bestela, bai. Plazer bada, entzutea ja disfrutatu hitzak, interesgarria izan diala bilerak edo egindako saioiek, eta alde hortatik lehenengo zuei eman berdizkizuegu eskerrak gure gana jotzeagatik. Eta, bueno, pixka bat, lehenengo atzera ingo dut, asmatzen baldin badet, irudiontara, ze guretzako estimulagarria izan zen, frontoi batera gindoa zela uste eta antzegon erabilera anabasarekin topatzea, ez? Frontoi bat da, ez dakit ezagutuko zuen edo ez, baina Iñaki Artola zeon bertan, lehenengo bat bizitatu genunean, baina esketzegon frontoian, zeon hilea painde egin. Eta izan zen fantasia, ez? Esaten nu, ze aberastasun eskaini dezaken nolabait erabilera aniztasun bat, barne biltzen duen eraikin batek, ez? Ze askotan, herrigintzan edo herrietan topatzen ditugun zailtasun guztiak gainditzen zitun espazio batek, ez? Alegia, nun ematen da, ezberdinen arteko elkar gurutzatze bat, nola erakartzen duzu perfili ezberdinetako jendea, ez? Eta kasu honetan gu topatu duen eraikin honek, kiroldegi izena dauka, baina izenean, ez, somatzen genion gehiago hori, bertan zeudelako Albak eta Kakunek aipatu dituzten erabilera guzti horiek, ez? Eta horren eredu da, agian hor goiko kartela, hasieratik bertatik, gero bai, pixka bat, ez dakit, atzera begirako hori ere egitea proposatu gendun, jendearen implikazioa eta alderdi emozionaletik baia sustatzen hasteko edo indartzen hasteko, eta hor ere gu konturatu ginen, benetan, kiroldegian izenean bakarri gelditzen zen zerbait zala, ez? Honen oski, asko erreztu zigun kiroldegia begiratzeko modua aldatzea, edo, kasu honetan, eskegia aldatu beharrik ere ez zegoen, ez? Jendeak bere memorioetatik eta egungo bizipenetatik, kiroldegi baino askoz gehiago bezala ulertzen zulako, ez? Bai hasieran abia puntuan, somatu genuen herrian, lehenengo urrats bezala ikusten zutela zeuzkan gabeziak konpontzeko prozesu bat bezala, eta nolabait, horrelako esku hartzeekin, memoriara jota, alderdi emozionaletik landuta, nolabait, eraldatu genuen beraien ikuspegia ez beharrak asebetetzeko prozesu bat izatea bakarrik, baizik eta abagune bat bezala ikustea, ez? Eta erekin horrek herriari ze eskaini ziezaioken, bintzak galdera hori beraiei sortaraztea, edo hori izan gure intentzioa, ez, pixka bat. Bai aurrera, beti laguntzen dute tortilla batzuk jendea erakartzen eta gustora egoten, eta horrelako estrategiak ere noski erabiltzen ditugu prozesuen onerako aldala, ez? Pixka bat, gure kooperatiban ikuspuntua, gero prozesua agian ulertzeko lagundu dezakelako ekarri detena,
guk arkitektura gizartean da pertsonengan eragiteko sistema bezala ulertzen dugu, bai, eta ez erraminta edo disiplina itxi bezala, ez? Ertxi bezala. Eta noski, parte hartzeak oso lagungarri dira guretzako, informazio iturri direlako, eta gero kodiseinu bat edo diseinu parte hartzaile batera ere urrats egiteko laguntzen digulako, ez? Honek, gero ondorio asko eduki ditzake, eta guk ulertzen dugun bezala gaina onuragarriak. Jendearen atxikimendua areagotzen dalako, jendearen implikazioa areagotzen dalako, luzera begira, kasu honetan ere esan dute ez, egin da agroproiektua, diru gutxi daukago, baina jendeak ja gauza horiek ia automatikoki ulertzeko bide ematen du parte hartze bidez lan egiteak, ez? Bestela azalpen asko eman behar diran, puntu batera iristen ohituta dago administrazioa, esango nuke batipat, batzutan gu ere bai, teknikoak ere bai, baudelako mugak dirua zarago, arauditik hasita, ez? Eta horregatik ere behar izaten da ikuspegi teknikoa noski, baina informazio truke bat bezala planteatuta parte hartzeak asko aberasgarriago izan daitezke, kasu honetan herritarrentzat bezala guretzako ere, ez? Eta gero emaitzan hori plasmatu. Parte hartzeak planteatzen ditugunetan, eta hau beraiek hemen daude eta kotoia pasatzen den bezala egia edo gezurra izan, oraintxe erantzun ahal izango dute agian, baina ezinbestekoa iruditzen zaigu eskala ezberdinetako planoak gurutzatzea, ez? Bai, ni pertsonala eta nire bizipena, eta igual hor emozionalidadetik ere bai jotzeko alegina egiten dugula, bai nire ingurune gertukoa, alegia, ni banaiz agente bat, baina ni eta nire ingurua bizi ditudanak eta ezagutzen ditudanak plazaratu nitzake edo elkarbanatu nitzake, eta gero beste plano bat da, agian ikuspegi soziala, ez? Eta hiru plano hauetan aurrera atzera juteak, nik uste pisu handia daukala parte hartzearen arrakastan bertan. Parte hartzearen arrakasta diogunean ez diogu emaitzari bakarrik so egiten, baizik eta jendeak dauzkan bizipen horiei, eta azkenean ahalduntze prozesu bezala ulertuta, ez? Gerora eduki ditzaken implikazio eta onura horiei ere, ez? Eta gero azkenengo plano bezala, oso interesgarria iruditzen zaigu, ia saio guztien amaieratan ebaluaziorako tartetxo bat hartzea, ez? Saioan bertan egindakoaren errepaso horrek laguntzen duelako ulertzen benetan zer egin duten eta ze ekarpen dagoen dinamika horietan eta bizipen horietan. Hemen jarri ditugu pixka bat guri kiroldegiari buruz hitz egitea eskatu ziguten, baina noski fokoa kanpora aterata herri mailako analisi batekin ere osatu genuen ulertzeko zer dan hori eta nola erlazionatzen den, harremantzen den inguruarekin, ez? Eta zer egiten duen herrian bertan. Edo, inkluso nola lagun daitekeen kanpotik ere barrukoaren funtzionamendu hori. Noski, hola esan da, ez da gitarrexa ematen duen, baina beti daude erronkak, ez da? Eta erronka horiet askotan izaten da, iristen zera leku batera, eta ez du ezagutzen bertako ze jende topatuko dezun, nola joango diran saio horiek, dan aurrik ustea ezinezkoa da, ez? Eta orduan, bai metodologia bat ere planteatzen dugula, gutxi gora bera, gutxienezko beharrezko informazioaren kontzeptua hartzen dugu, informazio gehiegi ez da ona izaten, astundu egin ditzakelako saio horiek, ez? Baina gutxieneko informazioa behar da, erabakiak hartu behar diralako saio horietan, ez? Eta guk parte hartzeak ulertzen ditugun moduan behintzat, eta kodiseinua ulertzen dugun moduan behintzat, saioak izan behar dute horretarako espazio, ez? Gero bitartean pasako dira gauzak, noski, badago garapen bat, bai marrazketa prozesu bat, bai sortze prozesu bat, baina saioak beraiek izan behar dute horretarako espazio nagusi. Orduan, gutxieneko informazio hori ere, norabain modu ulerterrazean elkarbanatu behar dezu, eta pixka bat, hortara zetorren kakunek aipatzen zuen irudi bidezko metodologiak, ez? Nolabait, jendeak erreferentzia bezala ez hitzez esplikatu behar izatea guztia, baizik eta erakargarri zaizkion edo kontrako, bertan nahi ez dituen irudiak hautatu eta hoien gainean hitz egitera pixka bultzatzeko, eta guri ere informazio asko ematen digu ez
lekuan konkretuko guk sortutako elementuak ibiltzeak, hori azkenean agian bizipen askoz personalagoetatik mugatzailea izan daiteke momentu batean, bai? Eta pixka bat horrelako metodologiak ibiltzen ditugu, eta gero irudi horiek ere ematen digute aukera ezagutzen dugun horretan bakarrik ez gelditzeko, ez? Eta nolabait hitz potoloa da, baina utopietan pentsatzen hasteko. Utopia horiek gerturatutakoan, edo utopia horiek nolabait mahai gainean jartzen direnean norabide bat markatzen dutelako, ez? Ez gera agian gaur iritsiko utopiara, baina norabide hori markatzez badugu ez gera inoiz iritsiko, ez? Eta aurrera pausoak egitea ere zailagoa izango da, beti ezagutzen dugun hortan jarduten badugu. Orduan, erraminta oso baliogarria da adibidez irudienak, ez? Eta noski, badaude marrazki teknikoak, baina marrazki horiek ere iradokitzaileak izateak, agian errezten du jendeak ez emaitza itxi bateko irudi mentala egitea, gainera parte hartzaile bakoitzak, eta guri taldean ere pasatzen zaigu, berdinari buruz jardunda ere oso ezberdin ulertzen ditugula gauzak, orduan, erabat itxia izan gabe ere, hasierako urratsetan behintzat interesgarri zaigu utopiara jo dezaketen irudiak ibiltzea, agian ez hain lekuko plano itxiak eta definituak eramatea, eta gero gutxieneko informazio, beharrezko informazio hori behintzat irudikatzeko ere, bestelako erramintak edo erabiltzea. Noski, beti erronka hau aparte beti daude zailtasunak, ez? Eta zailtasunak, erakusten digute ere zer hobetua dagoela eta zer hobetu hortan urratsak emateko, ez? Nola ez parte hartze prozesu guztietan eta lehen gazteak aipatu dituzte, eta gazteak izan daiteke perfil bat, baina perfil asko daude parte hartze prozesuetan ikuste ez ditugunak, ez? Zergatik dan, hori da egin behar duen lehenengo galdera, eta gero zergatik horren atzetik da nola eman buelta horri, ez? Izan ordutegiagatik, izan zaintza espazioak edo jartzen ez direlako, beste lan erreproduktiboak daudelako tartean, izan kulturalki ere ohituago dagoelako jende jakin bat edo ez, edo izan afinidade hutsez, antola edo prozesu martxan jartzen dituenaren ze abizen edo izen dituen kontutat izan da bakarrik horrek ere eragiten du, ez? Eta orduan, zergatik horren aurrean, ja nola buelta eman galderetara pasako ginake eta horri, behintzat probak egiten jardun, ez? Hemen egin ziren batzuk, eta batzuk hobeto xo aterazian, beste batzuk agian ez zuten hainbesteko arrakastarik izan, parte hartze presentzialak oso aberasgarri dira, baina gerturatzen ez ziren horientzat, inkestak egitea planteatu zen, gero egia da horre ere, denbora kontuak direla eta baliabide ekonomiko edo humanoak direla, eta batzutan iristen zerala edo ez. Baina, saiakera horiek badaude, ez? Guk askotan planteatzen dugu ere parte hartze saioak leku itxietan egin ordez, ze jenderen gana iritsi nahi dugu, ze ohitura dituzte non elkartzen dira, bagian fokoa aldatu eta bertara mugitzea, ez? Baina, hori ikastegietan, takit nola esan daiteken, 50-50 bat erutziko gutxi gora bera, patatak azaldu patata tortillak eraman genitun hartan, gazteek bazuten beraien saioa usten dut, eta bintzak gerturatu ziren planotara, eta horregatik jarriko dut 50 bat, bestela igual gutxi xago izango litzeke baina. Eta, igual, takit aurrera jarraituko eten... Bai. Ez dakit denboraz nolagoa zen. 5 minutu. 5 minutu gatzen dira, pixka bat, gure ikuspegi hori gure esaten denean, hemen hiruok gaudenak eta parte hartu duten guztien ikuspegi hori nola plasmatu duan gero kiroldegi eraikin horretan, ikusi dugu, badukan potentzial hortatik jendea erakarri eta perfil ezberdinetako jendea erakartze hortatik topaleku bezala irudikatzen hasi gaitezkela, ez? Eta orduan eraikina topaleku bilakatzeko estrategiak pixka bat plasmatu ditugu parte hartze saio hauetan, harrera egon gela espazioa sortu, egoteko espazio atseginak, ez solik kirola egiteko, edo ez solik modu funtzional batean bertara jun eta zerbitzu bat jasotzekoa, baizik eta ez elkar gurutzatzekoa bakarri, baizik eta gurutzatutakoan nunbait gelditu eta egoteko espazio gixara ulertzea. Hortik dator pixka bat, harrera espazio bat sortu eta bera artikulazio elemento bezala gidalerro markatzea, bertatik guztiak gurutzatu ezkero, hor sor daitezkelako interferentzia horiek, nola baita esateko,
frontoiak badu grada bat eta beti da norabaitera begiratzeko espazio, baina agian ez du zertan hori bakarrik izan, ez? Eta gradak ere berak eduki dezake zer esana. Nolabait argazki horietan aipatu du Kakunek, baina barrukoari buruz memoria egiten zutenean, kanpokoari buruz ere asko hitz egin ziguten, iluntzetan han egiten zituztenak eta orduan egia da, barru kanpo iragazkortasun hori handitzea ere izan dela nolabait prozesuan azaldu eta bultzatu duan zerbait. Oso zatikatua zegoen eta nolabait zati bakoitzak zuen bere biltokia eta ematen zuen azkenen almazen erraldoi bat zela eraikina. Orduan hori nolabait ordenatzeko edo biltegi eremu bat sortu eta espazioak libratzearena izan da beste estrategia bat. Eta horrela gainera espazioen balioaniztasuna indartu, ez? Noski, hemen baldin badago gauza bat, badirudi gela guztia horrentzako dela, eta gauzarik ez baldin badago gela hori bapatean erabilera infinitutarako bihurtzen da, ez? Hortara datoz horma mugikorrak, altzari mugikorrak, eta, pixka bat, gero amaierako irudia edo, ez, izan zitekena, harrera elementua be espazioan sarrera handi batekin, eta hortik nola artikulatzen da espazio balioanitza handienera, frontoira, haurtxokoa edo kokatuko genuken eremura. Ez dugu esan, baina, gaur egun zituen erabilera ia guztiak bertan mantentzea lortu da, banaketa honen bidez, eta gehitu behar izan direnak edo, agian, hirigintza ordenamentuari lotuta, zegoen ahalbidearen baitan sortutako anexo baten proposatu dira, gero errealitateak bere lekuan jarriko gaitu, o jarri gaitu, eta fasekako banaketa bat pentsatzea beste aukerarik ez da izan, eta momentuz hori aparkatuta geldituko da, eta bestea finantziazioaren baitan ikusiko dugu nola aurreratzen den, ez? Bi iruditxo, besterik gabe, ez gera proiektua esplikatzen hasiko, eta gero duda baldin baduzue galdetuko diguzue. Eta 2 minututan bukatzeagatik pixkat honek udalean izan duen eragina edo udaletik nola ikusi dugun, parte hartze prozesua onaino edo iritsi zen, gero ondoren pare bat herri batzar egin ditugu, eta herri batzarretan aurkeztu duguna izan da planoak berak, dimensio guztia zein izango den, aurrekontuaren prebizio bat, ze gastu eduki dezaken horre guztiak, eta gero horrekin batera, zen mailegutan sartu beharko litzateken udala, ze diru laguntza aukera dauden, udala aurrekontuetan nola eragingo luken horrek, eta orduan herritarrekin egin duguna izan da, hori guztia mai gainean jarrita erabaki noraino zorpetu, noraino gauzatu edo noraino ez. Orduan parte hartze prozesua bera izan da aitzakia bat, pixka demokrazia parte hartzailea askotan esaten dugun hori gauzatzeko, ez? Eta alde hortatik oso aukera ona izan da, eta nik uste dut nahiko modu errealen ikusi dugula, demokrazia horrek funtzionatu dezakela, eta errealitate bihurtu daitekela. Hori esan da, ez dut esan hasiera, baina 500 biztanleko herri bada ikastegi eta liberazio bat nerea dago 170ean, eta hau denboran mantentzea ez da sosteniblea. Ez da posible, hau aldiro zerbait erabaki behar denero horrela egitea, nire sentsazioa behintzat hori da. Orduan, udal barruan ere, udal teknikariekin aurre ikuspen askorekin lan egitea askatzen du, posible bada, baina denbora zibili behar da, eta batzutan egunerokoak jaten zaitu ez, tartean ekainaren 13ko eurite horiek izan genituen, eta bizitza gertatu egiten da, eta orduan prozesu hauek eramatea hain baliabide gutxirekin nekeza ere bada. Orduan hori esan da utzi eta pixkat bi alderdiak ditu, ez? Egia da parte hartze demokratiko hori posible dela, baina beste behin herri txikietatik baliabide gehiago ere behar dira. Eta ez nuen horrekin bukatu nahi, baina denbora ere bukatu zaigu, eta ez dakit gehitu nahi duzuen. Nik gehituko dut, pixkat positiboa bukatzen saiarte aldera behintzat. Onartu behar dut eta gure bizipenetik oso herri ahaldunduarekin topatu gehala, olako prozesuan ze parte hartze ondan ikusita eta ze jokabide ondiran ikusita, herri jantzia danaren iruipena eukidegula, orduan. Zorionak, zatik ere. Nei, puntazo bat, da, detallito bat, baina puntazo bat iruditu zitaiten aurkeztu zenituztenian lehenengo aldiz planoak, zirriborroak, eraikin bertan aurkeztea. Orduan geunden frontoia,
eta geunden. Orduan atea hor, ez pixkat horrexago, eta pun, pan, tan, eta horrek lagundu zuen pila bat. Oi, gehi irudi, gehi argazki, osea, prozesua izan da polite. Oso ondo pentsatuta, nintzate.